Nafarroak bere gain hartuko ditu bizitzeko gutxieneko diru sarrera sartu eta ordaintzeko eginkizunak. Akordioa Foru Gobernuaren eta Espainiako Gobernuaren arteko elkarrizketen ondoren ziurtatu da eta Txibite lehendakariak oso positibotzat jo du. Nafarroak eta Espainiako Gobernuak gizartaratze, gizarte segurantza eta migrazio ministerioaren bitartez foru komunitateak gutxieneko bizi diru sarreraren funtzioak bere gain hartzeko akordioa lortu dute. Akordio hau iritsi da foru ogasuna duen Nafarroa bezalako lurralde batean bere aplikazioa arautzen duen 2020ko errege dekretuaren 5. xedapen gehigarriaren islatuaren arabera. Berria dator administrazio bien artean urtebete baino gehiagoko negoziazioen ondoren, azken asteotan areagotu egin dira eta funtzioen ardura hau praktikara eramateko modu eraginkorrenaren bila dabiltza. Berria jakitea eman da administrazioa bien artean urtebetetik gorako epe batean negoziatzen aritu ondoren, azken asteotan areagotu egin dira, asmoa funtzioen ardura hau praktikara eramateko modu eraginkorrena bilatzea izanik. Nafarroko Gobernua eta Espainiako Gobernua artean adostutako akordioak ostiral honetako eguerdian Txibite Nafarroko lehendakariak eta Jose Luis Escriba ministroa arteko elkarrizketa batekin lortu denak suposatzen du foru exekutiboak muturreraino eramatea estatuarekin zuen ahalbideko harreman horretan markatu zuen helburuetako bat. Eta administrazio bien artean legealdi honetan lortutako elkarrizketarako ibilbidea eta akordioak egiaztatzera dator. Lehendakariak modu positiboan baloratu du akordioa, berri hau oso ona da Nafarroko herritarrentzat hala nola gure autogobernu sendotzeko. Hilabeteak daramatzagu lanean akordio honen atzetik. Helburua gutxieneko bizi diru sarrera sartu eta ordaintzeko eginkizunak kudeatzea izanik. Lan hori areagotu egin da azken asteotan eta azkenean emaitzak iritsi dira.